zareten guztioi, Bizkaitik ari gara gaurko honetan K-Ligaren estreineko estropada zuei zuzenean eskaintzen. Aurreko asteburuan Katalunian Bartzelonan eman zitzaion hasiera San Miguel Ligari eta asteburu honetan bigarren mailako ligaren txanda dugu eta aurrengo asteburutik aurrera hemen denak lanean eta asteburu beroak izango dira bete-beteak. Euskal Telebistaz asteburuero bi estropadere izango dituzue. Gogoratu ostiral arratsaldean Bilboko Ibaitzabalen ere izan genuela aukera Bizkaia eta Gipuzkoaren arteko desafia zuei eskaintzeko eta Gipuzkoarrek lortu zuten garaipena, gauza asko hobetzeko eta zuzentzeko, baina ideia hor dago eta ea, ondorengo urtetan horrek ere baduen jarraipena. Orain lehen jardunaldia dugu hemen albiste K-Ligan eta demorarik onena Lekitxarrena da, 21-75 Lekeitiokoek lehen txanda irabazteko erabilituten denbora, Santurtzik irabazi du bigarren txanda eta Lekitxarrek baino 18 gehiago behar izan dituzte. Erne beraz, euneneko dantzak zer den, 21 minutu lanean jardun ibon, eta 18 hori bai dela, zer esango dugu. Utzaren urrena, baina Santurtzik nik uste dut ez duela hor galdu estropada, lehenbiziko luzean. Lehen luzea. Estropada irregular egin du. Arrazoia duzu, segundu sorta ikaragarria. Begira, 5:24 Lekitxarrek egindakoa, eta 5:18 Santurtzik, hori lehen ziabogan, 4 segundu baina errekuperatuz joan dira, hasieratik motel xamar ikusi dugu gaur Santurtziko kuadrilla. Hori da, behar bada joateko, hango kaleak esan nahi dut, 3. eta 4. txartxoagoak izango dira, eta etortzeko hobeagoak. Baina alare iruditu zait, lehenbiziko 6-7 minutuen kiragarri galdutu dela, Santurtzik 13-14 segundu atzetik ere ibili da. Bueno, ontziak hementxe ditugu prest eta une batetik bestera izango dira lanari ekiteko moduan eta zuzenketatxo batzuk balizan, haizearen eraginez edo. Uste du trapu hori askatu egin dela. Askatu egin da. Bueno, erresagoa da, hori zuzentzea urazpiko lanak egitea baino, Ibon. Ez nuen baina ikusi, Orofino epailea lan hauetan. Orofino fina da, behar denerako. Ikusi eta egin. Eta gure klasiko bat, Mikel? Gure arraunketan, zenbat urte ote dara matza honek, epaile lanetan. Errespetu handia zartzen duen epaile bietarikoa, bai horixe. Eta Gonzalo Soto, Bai, Gonzalo Soto aldamenean, laguntzaile. Gonzalo Soto. Ara, ederra tosta, birien artean, bakoitza berean. Haze pare. Arraunari historikoa, Kaiku handian. Orain Kaiku gainera goigoian ikusten dugu, baina Kaiku basamortutik gora poliki ekartzeko horrek egin zuen lana. Gero, Jose Luis Korta heldu zen, gainera oso laguna dira, Bai. Eta Gonzalo Sotok hor emakumeen traineruarekin, behar denarekin, eta Gonzalo Soto haundi bada. Eta arraunean ere bai, Korta etorri zen lehenbiziko urtean mutilak eta falta orduan, eta propioak eta ez propioak, eta 40 gehiago urterekin, arraunean gogoan dut espalda nola goten zen. Bueno, zuzendu beharrekoa, eta hor dira 4 traineruak, oraindik 3. kalean, nahiko lana badu. Estatxaren bila, Karpinterok, Zierbenako patroiak, hor ematen du korapilatuta edo, buiarekin hor pixka trabatuta izango dela. Kezka izango dute Zierbenar, Mikel? Ikusita Lekitxarren eta Santurtzinen lana. Bueno, etxean bandera irabaztea, ezan berrik ez dago zein garrantzitsua den, baina argi dago, hasi aurretik egin dugun pronostiko horretan jarri ditugun izenak hor daudela. Lekitxarra, Santurtzi, Getaria eta falta dena Zierbena da. Baina, noski bestek egin dute lana, eta Zierbenak orain ekingo dio lanari, eta etxean gainea, zaleen aurrean, eta hor beste tentsio bat bada, ez? Gainetikan goiti zatoz, San Miguel Ligatik bera, fitxaketa onak eginda. Taldea indartuta, nik uste dut oraindik ere. Erantzukizun bat badago hor. Hori da, Zierbenak ez irabaztea, ez usteko, ez haunditzat, baina ez usteko tzat hartu beharko gendukela. Pronto dira Zierbenakoak, Ondarrutarak ere bai, Oriobe ere bai, orain ziatu pixka bat Zierbenakoek eta estatxarik gabe azkenean. Estatxarik gabe, dirudienez, ekingo diote lanari. Gaurko giroa eta ez da oso egokia estatxarik gabe botatzeko, olatuak asko botatzeko. Berriro badoa,
borondatea behintzat ez dio inor kukatuko. Zierbenako patroiari. Karpintero. Bai. Lehorrean utzi du gaur, Arbona. Vicente, bai, Arbona. Eta laugarren kaletik Santoña, Virgen del Puerto ontziarekin. Ea ba. Hartu du, estatxa, Bai. Karpintero, Zierbena prest, zintzo. Larrinagak ere bai, hartu eta hortxe dira Antiguako amakoak, ondarrutarrak hauek ere pronto. Eta ia ondarru, Horezko txandan ez dut ikusten egia esan, baina bigarren txanda horretan buru izan daiteke eta. Hiru traineru prest dira, ondarroa, Oriobe eta Zierbena, eta Santoña. Orain, estatxa hartuta. Hori agindua orain, bitin bat aurreratzeko. Patroi gaztea, Oriotarrek, Josu Arruti, patrontzan. Hortxe dira, Ibon. Bai, orentxe. Bandera txuria epaimaiti. Eba, bizkor, lanean hasten diren, bai jauna. Ongi. Uretako epaileare hasi dira. Eta leia bizian hemen lau traineruak eta Zierbenak branka badu jadanik aurretik, Nabarmen. Zer den nagusitasuna, Homo ospala gotzerako, pare bat ozta aurretik da. Zierbena estropadaren buruan. Haizea behera, 10 kilometroko abiadura neurtu dute lankideek. Begira ondarrutarrak, palkak, piztainak, eta ontzia, zeharo babestuta dara mate ondarrutarrak. Hemen dira ondarrutarrak Antiguako ama traineruan, Lete prestatzaile, Larrinaga patroi lanetan. Eta Senegaldarra falta zaigula, Ibon. Halaxe da, Renetiarek azkeneko 3 urtean hor aritutako mutila, Estrigorrean, eta Jon Letek esan digunez, lana aurkitu hemen du behintzat, eta horrek alarazi dio, aurten denboraldia egitea. Eta gero aipa dezagun, ondarrutarrek blokea mantendu egiten dutela, baino Zumaiatik Jon Badiola eta Xabier Urrizti ondarrutarrak hauek ere errekuperatu dituzte. Hemen hori jo, Agirre prestatzaile eta Arruti gaztea patroi lanetan, betiko odol berria. Hori da, eta hor espaldan ikusten dugun mutil hori, Haitz Ortiz dugu, garai batean ziklokrosean eta, txukun aritu zena, duela 2 urte arraunean hasi zen, eta begira betreneruan nola ari da. Eta hau, jende gaztea hemen, arraunean. Zierbena orain Getariaren denbora markatzen ari da. Zierbenak badu erreferentzi sorta galanta, bai lehen txandakoak, bai bigarren txandakoak, Patxi Frances prestatzaile eta kuadrilla motorea, sendoa, Benito San Martin hanketik, Kaikuko galaktikoa, atzo omenaldia jasota gainera. Iaz kotxe irabazia. Hori da, Imanol Mujika, Jaime Ríos, hor fitxaketa hundiak dira, hor da gero Ababorren fragela, Sorin Silbiu, Kastrotik etorrita, kuadrilla maila duen kuadrilla. Esango nuke, ez da dila inor azerretu, baina joan zen urteko kuadrillak ez zuela San Miguel Ligan, aurtengoak KE Ligan duen maila. Ni bat nador, zurekin. Kuadrillaz eta izenez, aurtengoan niri behintzat gehiago gustatzen zait, eta bloke aldetik eta beste guztia dute urte bete gehiago, taldea landuagoa dago, eta aurtengo golarra dago. Bajak ere izan dituzte, Egoitz Mateos, Marke Elortza, Florin eta Valentin Alaiku ere Romean ere bai. Nik uste du gainera kuadrilla harindu egin duela, Patxi Frantzesen. Eta hemen Santoñan Carlos Aparicio prestatzaile, Kantabrian beste maixu bat, eta Juan Carlos Iglesias patroi lanetan, eta hemen Gora Arrobia, hori da oiua, ez, Ibon? Hori da, transmisioaren hasieran izan duguna, ez dakit oraindik sekule ikusi dudan nola kontzirik, 13 arraunlari eta patroietatik, 14tik 13 arrobikoak eta noski propioak, eta hori da pixka bat, krisi hotxa hauekin eta Kantabriako arraunak eta arraunak oroar hartuko duen bidea. Haizea pixka bat bajuxiago, hori orain kalterako ez, lanean ari direnentzat,
eta Zierbenak Getariaren demora markatzen, Lekitxarrak hor une hortan 5 segundu gehiago behar izan ditu, baina esan dugu lehen luzea ez dela izan Lekitxarren luzerik aipagarriena. Ez da, gutxiagorik ere, Getaria Lekitxarrari 6 segundo atera dizkio lehenbiziko luzean, Getaria lehenbiziko luzean eta ondo aritu da, eta nik uste dut Zierbena, orain hirugarren kaletik joateko ondo doala. Eta bere kalean, laurak xuxen, beren kalean doaz, lau patroiak, eta gaurko giroarekin hori ez da txantxa, asko botatzen baitu, haizeak estrego aldera, eta funtseskoa da, bide galtzerik ez egitea, eta xuxen joatea. Aizu Ibon, eta ondarrutarrak ere ondo, Ondarrutarrak 5-6 segundoko atzerapenarekin, baina lehen kale horretatik lan polita egiten, aipagarria. Nik uste dut, Miguel... Trintxerpek ere egin du, lehen kale horretatik batipat brankaz. Bai, lehenbiziko luzean. Nik uste dut joateko gaur lehenbiziko kalea hobea dela. Baina Ondarrotarren inguruan esan, pixkanakak goruntzu datorren taldea da. Duela 2 urte KE2 ligan zeuden, igo ziren iaz KE1 ligan, bigarren txandan, eroso eutxizioten mailari, eta horten aurre denboraldian maila txukuna eman dute, eta nik uste dut horrezko txandan ez, baina bigarren txanda horretan buru ibili daitekeela. Eta aipatu behar da gainera Ibon, KE liga honetan Bizkaiko nolabait kostaldeko herri klasiko hauetan egiten den lana, ez da hor arrobi lan hori, Lekeitio, Busturia bera, Elantxobe, Ondarroa, hor ari da Zierbena, jadanik maniobra egiten. 5 eta 28 markatu du Getariak, eta hortik 5 eta 27 Zierbenak. Eunenekoa bakarrik tartean, baina referentziarik onena Zierbenarena da. Ea orain... Ziaboga zabal zeharo, Ondarruk, Ondarrutarrek, Luzona egin dute, baina zabal. Eta... Hainbestean hori jok, baleko buelta. Santoña ere, handa. 12 segundora Santoña, 15era hori jo. Eta Zierbena orain, jadanik erreferentzirik onena markatzen ari da. Getaria baino 2 segundu bizkorrago orain, Ondarroari 9, Lekitxarari 11, Santurtziri 14. Baina, estropadak gora bera handiak izan ditu, aurreko txandetan eta orain ere izango da. Baina, txanda guztiz kontrolpean du Zierbenak. Ondarrutarrei 11 segundu orain, Ziaboga irteeran, Santoñari 15, hori 17. Diferentzia bada, Zierbena lortutako. Okerrez panago Patxi Frantzesen 5. urtea da, Zierbenan landutako taldea da, 4 urte, frantzesek lan egin du, eta nik uste dut iaz gogoan du esate baterako Portugaleten edo Zarautzen ze estropada egin zituzten, asmatu zutenean oparean oso ondo ibiltzen den taldea da, eta begira, 7 minutu eskasean buelta eman eta minutu erdian dagoeneko estropada buruan jarri da, eta momentu honetan Lekitxarrari 15 segundo. Atzean estropada, Orio eta Santoña, Santoña eta Orio, Ondarroak orain oparian arazotxoren bat bai, eta buruz errepasatzen lehen txanda, eta uste dut hor trintxerperi gertatu zaiola antzeko zerbait. Bigarren luzean bapatean, atzean, eta segundu asko joan direla. Mikel Fernandezekin gara, Ondarroako ordezkariarekin, egunon. Egunon. Bueno, segundak galdu ditu orain Ondarroak. Bai, kanpoa trintxerpeaz eta bateak izu zen, eta buelta mondogu, eta ez da, hona 15 Zierbenatik, 8 goazen Ziabogan, da, bizka buelta motetza guen. Zein helburu du aurten? Pasan urtin baino aia saltotxo bagexen moten duguen, eta guztu ibili, gironak hau gure hartin, eta hor bizka mustura aurreratxua sartzen duguen. Aldaketa gitxi egin dozuez, eta orduen jarraitasuna emango diozue proiektuari, ez da? Bai, proiektu gitxiko konsolidaten du lemoten dago, eta gu guztua gabiz, eta ia hone jente veterano batzuk etorri asku launtzeko, eta danok partetik zeu zeipinitxe, guztua lan inez egiteko moden. Bale, sorte honetan animo. Bale, gerota. Ondarrutarrak orain sufritzen ari dira luze honetan, eta Zierbena nagusiera bat, eta atzetik Ondarroa, Santoña eta Orio 4 segundutan 3 traineruak. Hori da, 4 segunduan. Eta epainak erneo. Bai, hortarte gutxi da Ondarro eta Orioren artean. Estropa horretik Jose Luis Agirrerekin ere egon gara, Orioko prestatzailearekin, eta mutilak zailtzea omen da, helburua, nabarmena Orio B batean, bagarra aukera ona dute. Bai jauna. Begira, 3 segunduan
hiru ontzi eta horiek ikusteko estropada politak, baina jokatzeko txarrak izaten dira eta zailtzeko onak. Zierbenaren errenta haunditzen, 6 segundu Getariari, Lekitxarari estropada garai hontan 9-10, Santurtziri 16. Baina hauek bai Santurtzik eta bai Lekitxarrak atzetik aurrerako egin dute ona. Beraz, Erne. 35 paladan dator Zierbena, eta, bueno, zen dezagun, hauek, familiaren ontzi zaharrarekin ari direla hauek. Ez dute berririk ekarri, eta, bueno, hori ekartzen duten erako ere, hori horri izango dute. Zerbait gehiago, alde. Zierbena Getariari 13 segundu, Lekitxarari ere bai, Ondarroari 18, hau orain ikusita, hauzart batek esango luke bandera Zierbenarentzat. Baina, badespadan, oraindik lan erditara heldu gabe ezin da hori aipatu. Nik ere jokatu behar nuke, ala jokatuko nuke nabarmen, baina hau itsasoa da eta hemen gauza asko gertatzen dira. Eta Santurtzik eta Lekitxarrak luze oso onak egin dituzte. Ondarroa bigarren 21, Santoña 27, Orio 28. Handa Zierbena. Azkar prestatu da aurrekalaria, Larruzkain. Ia zanketi zebilen, mutila. Lan erditan 21, 13 Lekitxarrek bukaeran, eta lan erditan 10 eta 24, orain 9 segundu bizkorrago, eunenekoak kenduta ia 10 bizkorrago, Zierbena 10 eta 14. Zierbenaren denbora, 10 eta 14 lan erditan. Hori da, hori nagusitasuna. Ondarrutarrak maniobra egin da 21 segundura, 5. tokian kokatu dira Santurtziren atzetik 10 eta 36, Santoñarentzat 10 eta 39, eta Oriorentzat 10 eta 41, Busturialdearen aurretik biak, Santoña behin-behineko zerkapenean 8. tokira, Orio 9. tokira. Bai, eta iruditzen zait bueltan Oriotarrek pare bat segundu jandizkiotela, Kantabriarrek. Aitzakiri gabeko estropada egiten ari da Zierbena. Bai. Eta hor gainera esperientzia dago, indarra ere bai, erreferentzien jakitun dira, eta orain gozatu beste lanik ez dut izango. Begira, zinarraunketa totoria daramaten, ondo etzanaz, presari gabe gainean, palada ondo bukatuz, eta ritmo aldetik eta ere, zentzuzko gauzak egiten. 34 pala terdian kanporak, luze arraunean. Ondo bukatuz, Referentzia orain, Zierbena eta Lekitxarraren artean, hor lan erditan 9, eta orain GPS-an markatzen diguna gure pantailan 11. Eta Getariari hor lan erditan 12, eta pantailan GPS-an 15. Behin-behineko sailkapenean orain, orden hause litzateke. Zierbena, Lekitxarra, Getaria, Santurtzi, eta gero Ondarroa, Trintxerpe eta Donostiarraren aurretik. Lino Karrerarekin gara, Orioko ordezkariarekin, egunon? Berdin. Bueno, zelan ikusten duzu, igo berriak zarete, zelan ikusi duzu taldea momentuz? Ondo, gazti, bi hiru atzetik handazkau, eta hori berdeu. Aurtengo zera hori da guria, bi hiru atzetik handatzia. Gainera talde oso gaztie dekozue, eta bueno, ona da sasoia hartzen joatea, ezta? Bai, 20 urteko mendia dakau, patroiak 16 urte azka, hori ikarretia da. Bueno, animo eta zorte hon. Eskerrik asko. Lino Karrera, veteranoaren azalpenak, eta Ondarrutarrak orain berriro brankaz errekuperatu egin dira, eta tartea lortu dute Orio eta Santoñaren aurretik, bigarren postuari begira. Banderari begira, Zierbenaren errenta hortxe da, 10 segundu Lekitxarrari, 16 Getariri, 20 Santurtziri, beraz Lekitxarraren denbora da zaindu beharrekoa, eta 10 segundu, badira, irutraineru. Bai. Eta horrezan bezala esperientzia eta handia dago, eta eran dute Zierbenakoek. Eta ikusten ari garena da, Mikel, aipatu dut, pare bat aldiz dagoeneko, baina joateko hemendik hobeto joaten ari direla, lehenbiziko kaletik, eta etortzen handik laugarrengotik hobeto. Transmisioaren hasieran esan dugu gaur jargi betea izan da, korronteak ere handiak dira gaurkoan, eta akaso koefizientea 103. Hori da, beste eragiletako bat, korrontea izan daiteke, hemendik ezin dugu antzeman, noski, baina kontuan hartzeko moduko izango. Minutu erdiko errenta ia. Eta Orio Santoñari aurre hartzen, pixkanaka, Bai.
Begira, txanden arteko konparaketa. Zierbenak Lekitxarari 12-13 ere igo da, une batez, eta diferentzia bada. Etxean, zaleen aurrean, demoraldiko lehen estropadan, San Migueligatik Kaeligara jetxi eta gero garaipena lortzea Zierbenarentzat ikaragarria litzateke eta posik izango da, hau ikusita Herrerias jauna presidentea. Garrantzitsua izaten da, norbait favoritotzat jotzen dutenean eta espektatiba horiek edo betetzen azte. Talde horretatik nik uste dut konfiantza emango diela eta arraunean ere luze ikusten dira. Begira, palada ondo bukatuz eta gainean hurrengo paladaren bila joateko bate presari gabe. Kargauntzia ikusi duzue, ederki beteta, portutik irtetzen eta kanpoko balizen bila baita ere gure traineruak. Kaeliga dau, jaun Andreok. Aurreko asteburuan Bartzelonan San Miguel Liga hasi zen liga nagusia eta orain hemen bigarren mailako liga martxan eta Galizian, bigarren mailako liga, Galiziako liga, han ustailaren 6-7an hasiko da San Xenxon. Asteburu hortan San Miguel Liga han izango da eta dena jarraitu izango dugu. Ibon, bai Galiziarren maila harrigarrian aritu baitira, hauen aurkariak izango direna, gero playoffean. Meira, Jose Manuel Franciscoen agindutara, fitxake eta onak eginda eta estropada, modalidade txikitan, bai bateletan eta treniletan, Espainiako egurra eman da guztiei, hori da. Beraz, kontutan hartzeko aurkaria, ez baita nahikoa hemen gora begira astea pentsatuz, indartxu nabilka eligan, erne, Galiziatik lehen urtean txapela ere lanerako etorri zen, eta Meira aurten helburu garbiarekin ari da. Urtero, baina nik uste dut aurten bereziki, igo nahi duenak, mendebaldera begiratu behar duela, eta hango liga arreta handiz jarraitu. Meira, eta gogoratu, iaz txapelak, irailean zer egin zuen, Eta dabilen jendea zaututa Fran González eta konpainia. Opari gutxi hai. Bai. Oraintxe buelta hartzera. Hemen Lekitxarrak 16 eta 23koa markatu du. Orain Zierbenak argi ibili beharko du, hori horekin. Zezuloa, Ba, ondia. Orain problema izaten da. 16-0-2. Zierbena ateratzen eta hori osartzen. 20 segundu, Eunenekoak enduta Lekitxarrari. Seguruti joan behar duan, Karpinterok. Zierbena, herriko estropadan nagusi. Estropada ederra egiten ari dira. Harrigarria estropada. Hemen ondarrutarrak, minutu erdiko atzerapenarekin, baina atzetik postuak ere finkatu dira, 31 segundu gehiago ondarrutarrentzat. 16 eta 29 markatu du Getariak, eta ondarruak 16 eta 34. Eta horiok, Santoñari, gaurre hartu dira hirugarren luze honetan, 43 segundura hori jo. Trintxer P6-garen 16-42, hori jo, 16 eta 45-era Donostiarra eta Busturiaren aurretik. Eta Santoña kokatu da orain, 16 eta 56ko denbora markatuta, 9. tokian, hain zuzen, lehen aipatutako bi horien artean, Donostiarra eta Busturiaren artean. 20 segunduko errenta azken luzean, bandera etxekoentzat izango da, Ibon. Bai esan daitekela hori garbi. Eran jarri zaio. Aurretik pronostikoak bete arraunean txukun, eta orain gainera patroiak nahi duen norabidea hartzeko modua. Santoñako ordezkariarekin gara, Iban Plarekin. Buenos días. Hola, buenos días. Para hacer la primera regata, ¿qué tal has visto al equipo? Bien, lo estoy viendo bastante bien. Me gustaría verle mejor en el cuarto largo con la popa. No habla en la popa, pero bien, es lo que esperábamos, no estar entre los 2 últimos, 3 últimos. Creo que bien. Y en cuanto a la temporada, ¿cuál es el principal objetivo? El objetivo es ese, no bajar. La permanencia, y si se hacen así las regatas, yo creo que bien, lo podemos lograr. Vale, eskerrik asko. Vale, gracias. Zierbena, gozatzen ari da. Lekitxarrari 24 segundu, Santurtziri 29. Estropada oso ona egiten ari dira Zierbenakoak. Lehen txampatik gainera, Ibon. Bai. Hasi eta 10. paladarako aurrea hartu zuen. Eta arraunean eta
bikain ikusten dira. Haulen ere esan dugu, nik uste du kuadrilaz eta San Migueliako maila baduela, ontzi honek, eta hasiera bintzat paregabe eman dio. Eta gero aldatzeko aukerak ere baditu, horrezate baterako Arbona bera utzi du, lehorrean, eta frantsesek aurten gozatzeko moduko urtea izan dezake. Zeharra honean ikusten dira. Hori dira, gozatzen orain. Ondarrutarrak txanda honetan bigarren 36 segundura, Orio 48ra Orio B, eta Santoña minutu bat eta 3 segundura. Oriorentzat ere hau albiste ona da. Maila errekuperatu hor, gora, biek egin baitzuten gora, ontzi nagusia San Migueli gara, eta... Une honetan 6garren gainera. Bai. Eta Ondarroak hasieran koskatera die, Orioko gazteei, baina orain ondo bukatzen ari dira. Agirre posik izango da? Bai, eta haue berriz gehiago sufritzen, Ondarrutarrak. Goiti berako estropada bezala diru egiten ari dira. Konparaketan, Zierbenak Lekitxarrari 25 honek ezan nahi du, azken luzean ere tartea zabaldu egin dutela. Ziabogan 20 segundutakoa izan da diferentzia, eta orain 5 gehiago. Hori da, eta honek Zierbenak bere kaleari eutsi egin dira. Hauekin inor baino beto ezagutzen dute toki hau, eta hauen aukera izan da, 3. kaletik, 3. gora joatela. Zierbenak Ondarroari 28, eta aipatzu behar dugu, hori jo, nolabait, bigarren kaletik lehenengora etorri dela. Eta momentuz, ez dela, kaltegarria izan erabakio. Ez, txukunari dira. Begira diferentziak. Zierbenarentzat Petronor bandera. Zierbenak denborarik onena, 25 segundutan hobetuko du, seguruenik Lekitxarraren kronoa. 3. postua Santurtzirentzat izango da. Ialtzaga, ritmorik altzaga behia, luze arraunean. Oraintxe, zalen txalo artean helmugan Zierbena, 20, 50, 68. Estropada ederra, haundia egin dute Zierbenakoe. Ondarroa dator, txanda honetan bigarren. 21 orain, urrengo erreferentzia Getaria, 21 eta 21 markatu du Getariak, hori ere ez dute gaindituko. Baina urre dira, Miguel, Bai. txukuna Ondarrutarrek. Egin dute, bai. Oraintxe amaitu dute Ondarrutarrek, eta zailkapenean 5. tokira 21 eta 28. Ondarrutarrentzat. Orain Orio B, amaitu dute Orioko gazteek, eta hauek ere trintxerperen aurretik 6. tokira Orio B. 21, 51, 0-4. Zierbenak baino 50 segundu gehiago. Eta antxe, lanak amaitzen Santoña, oraintxe bukatu dute Santoñakoek, Santoña 9. tokira doa, 21 eta 58 Santoñakoen denbora. Hor da beraz, amaitu da leia, amaitu da K-ligako lehen estropada, Petronor bandera etxean, zaleen aurrean, Zierbenak irabazi du eta nagusitasun galantarekin gainera. 20, 50, 68, Zierbenaren denbora hauek ofizialak dituzue.